Kaixo, Gabon! Hemen gaude, ja, ba. Bai, pelikula iaia estrenatzeko eta nahiko urduri gaude, baina... Pixka bat. Eta emozionatuak ere, Bai, baita ere. Inkitutak eta... Beno, enbeste sarrera saldu ondoren eta enbeste espektazioaren ondoren, ea zer gertatzen den. Asier eta Billo, aspaldi nahi genuen ikusi pelikulia, dirua jarri gene bai pelikulia sustatzeko, sortzeko, crowdfunding bitartez zintzutenez, dirua jarri gen, eta zergatik etorri garen? Bereziki espetxean daukagula bere lagun bat eta Asier duelako izena, orduan Asier eta Billok ez dakigu ikusiko dugu zer ematen duen da zer rinduten. Olako gaixetak gaur egunin Euskal Gatazki buruko gai egotea pelikula egotik normala izen behar luke, zen normalizazio garai batek joan beharko genuke. Bai, suposatzen da gero eta gu gutxi egon beharko litzakela edo ez, honako gauzetaz eiteko kultura produktuak eta horrek zabaltzeko zara oztoporik egon biharko. Baina uste dokumentu honen morbo puntua badaukela ez, nola bat etakue lagune eta berez trailerren zatezunatik Madrilen erakusteko zan beti lagune galdetze zixobelako eta hortik jungoala pentsatzen, azkein morbo personal zara. Pentsetan dut oin badala garaia gure historia ere kontatzeko. Eta gure historia, gure historietaz, azkenean elikatzen da, historia txikietaz askotan o gehienetan. Eta inguan ere, ziur, euren historia izan da, interesgarri izango dela. Gustatu zait, pelikula humanoa, eta Euskal Herrian gezurra badirudi ere halako gauzetan zuenek ezin ditzegin. Orduan, hortaz egiten zait ausarta badela eta ni alde horretatik zuritzen ditut egileak, asko identifikatzen ez zelako bertan azalduan arekin. Hasteko esan beharko nuke naizela oso objektiboa, ze bai Asier eta bai bere familia guztia lagunak ditut, aspaldiko ezagunak ditut eta badakit zer bizitu zuten, Asier barruan egontzen bitartean, da aita hiltzenean, eta baina iruditu zait ikuspegi diferenteak biltzen ditula bere baitan, ez Asierrena bakarrik baizik eta Aitorrena ere bai, eta zentzu horretan jende bati zer pentsatua eta zer galdetua emango diola, eta askotan norberak bere buruari galderak egitea eta erantzunak bilatzea oso interesgarria da.